Kaixo, aurreko bideoan ikusi genduen nola kanal bat sortu YouTubeen, kanal horretara bideo bat igo, eta bideo horri, adibidez, metadatuak sartzea, ezta? Esaldu genduen baita ere, kanal bat zer zen, bale? Telebistako kanal bat esango baliz bezala. Bueno, imaginatu 200 bideo igo ditugula gure kanalera, eta hor daudela denak antolatu barik. Orduan, hau nola antolatuko menuke? Bueno, joaten gara berriro honea, eta mi kanalera, eta ikusten duzu hemen, kasu honetan daukadala 3 bideo. Vale? Bueno, orduan, hau izango ditzake, komentatu genuen bezala, kanala, telebista kanal bat bezala, bale? Orduan, telebista kanal horretan, izan ditzakegu serieak, izan ditzakegu musikako programak, pelikulak, albisteak, bale? Bueno, orduan antolatzeko igotako bideo guztiak, egingo duguna izango da listas de reproducción edo banaketa zerrendak sortu. Hau da, zertarako, adibidez. Ni baditut Mr. Beanen seriak, Mr. Beanen serie guztiei jarriko diot etiketa bat. Lista de reproducción esaten dana. Vale? Grabatuta badaka futbol partiduak, beste etiketa bat izan daiteke, futbol partiduak, ligako partiduak. Eta adibidez, baditut Word edo LibreOffice nora erabili bideoak eginda, banaketa zerrenda horri jarriko nioke, testu prozesador etiketa. Nola egiten da hau? Bueno, hemen egin daiteke baita ere, restore de vídeos, eta ikusten duzu hemen, lista de reproducción. Klikatzen dut hor, ez dakat batik, eta adibidez jarriko dut. Mr. Beanen serieak. Publikoa, pribatua, deskutukoa, hori bakiko zer den, orduan sortuko dut. Hor daukago. Hemen, gaitik bezala, jar dezaket deskripzio txiki bat. Aurtengo, adibidez, aurtengo seriak. Eta, orain, zer egingo dut? Bideoak gehitu. Tus vídeos de YouTube. Adibidez, zer egingo dut reproduzio zerrenda honetara, Mr. Beanen hauze. Igo? Orduan, hau? Avatar bat zan egin. Orduan, hor dakago. Urrengo seria botatzen dutenean, berriro egingo nuke, berdina, serie hori, etiketa hori jarri, Mr. Beanen seriak, etiketa horrekin. Beste bat sortuko dugu. Tengo honea, mi canal, el gestor de vídeos, listas de reproducción, daukat, eta horren jarriko dut beste bat. Bideo pertsonalak, adibidez. Sortzen dut, eta bideoak gehitu. Hemen, gehitu daitezke norberak igotako bideoak, tus vídeos de YouTube, argitu ditzakegu, bilaketa bat egin ditzakegu bideoen bila, edo zuzenean URL bat sartu. Hau da, web horri bat, edo bideo dagoen beste zerbait. Nik kasu honetan, nire bideo sartuko ditut. Eta, orain, bideo hau, gehituko dut, eta beste bideo bat, adibidez. Beste bideo bat, hau, eta baita ere, orain egingo duena izango da, bideo bat aurkitu.
LibreOffice adibidez. Tuko dut, bideoak. Bueno, hemen daude, adibide bezala agertzen da, bueno, gustatzen zaidala bideoa, bueno, venga, hau gehituko dut, eta kontutan izan bideo hau, azkena, ez dela guria. Hor, YouTuberen AJ Raisigen bideoa dela. Bueno, horrela dengo litzake lista de reproducción edo banaketa zerrendak. Vale, eta hori izango litzake bideoak nola antolatu kanal baten barruan. Esan dizuetan bezala gogoratu, pila bideo badaukagu, hori salkatu behar direla. Vale, bueno, hau izan da oraingo bideoa, oraingo arte. Agur.